Kaixo guztioi, bideo honetan egingo dugu 2005 urteko uztailean agertu zen ariketa bat, gravitazioarekin zerikusi daukana. Esaten digu, Umbrielek Uranoren satelite bat, erradio ematen digute, orbita iaia zirkularra deskribatzen dugu. Orbita zirkularra bezala hartuko dugu. Eta bere biriaketa periodoa hori ematen dugu. Bueno, erradio eta periodoa agertzen denean, susmoa izan behar duzue Keplerren 3. legea nonbaitetik erabili beharko duzue. Gainera esaten dugu, Oberon, Uranoren beste satelite bat, bigarren pista, satelite bat eta beste satelite bat. Eta biak ematen dituzte bueltak Uranoren inguruan. Bueno, bigarren pista jakiteko Kepler nonbaiten erabili beharko dugula. Badaukagu bideo bat azaltzen Keplerren 3. legea zein den eta nola erabiltzen den. Bueno, honetan ematen digute bere erradioa. Eta baita ere orbita zirkularrean. Galdetzen digute alde batetik Uranoren masa, eta beste alde batetik galdetzen digute Oberonen biraketa periodoa. Datuak jasotzerakoan, daukagu hemen Urano, lehenengo satelitea, bigarren satelitea, lehenengo satelitea Umbriel, bigarrena Oberon, badakizkigu R1 eta R2 orbiten erradioak, baita ere dakigu zein den T bat, honen biraketa periodoa, ez dakiguna da zein den bigarren satelitearen, hau da, Oberonen biraketa periodoa. Hau kalkulatzeko zuzenean Keplerren 3. legearekin kalkulatuko dugu. Baina baita ere esaten digute kalkulatzeko Uranoren masa. Beraz beharko dugu adierazpen bat zeinetan M handia agertzen den, normalean datu bezala ematen dugu, eta ariketa honetan lortu behar dugu. Bueno, ikusiko zu zelan T erabiltzen, honen biraketa periodo erabiltzen, zuzenean askatuko dugun Uranoren masa. Baina esan dakoa, B puntua Keplerren 3. legearekin aterako dugu. Hasiko gara, atik beraz. Gogora ekarriko dugu, biraketa periodoaren adierazpena, 4pi karratu R non orbitaren erradioa den. Momentuz, hau bakarrik erabiliko dugu Umbriel, zerraitik, bi datuak ditugulako. Oberon momentuz, ahaztuta. B puntura arte ez dugu erabiliko. Beraz, R izango da Umbrielen biraketa erradioa, eta bestetik daukagu G, gravitazioen konstante unibertsala, eta M, hemen agertzen zaigu Uranoren masa. Beraz, gure helburua da M lortzea, ze T eta R ezagutzen ditugu eta besteak konstanteak dira. Beraz, askatuko dugu adierazpen honetan M eta gero datuak sartuta ikusiko dugu zenbat digun. Egin dugun gauza bakarra izan da R karratu aukendu, beraz hemen T karratu geratzen zaigu eta M gora ekarri. Eta hau da hemen geratzen da zaiguna. Eta nola M askatu nahi dugun, orain T karratua berara ematen dut eta horrela geratzen zaigu. Egin behar duguna zer da, orain datuak sartu, R-ren lekuan R bat jarri, T-ren lekuan T bat jarri, eta beste datuak ezagutzen ditugu. Esan bezala, behin datuak sartuta, egiten dugu eragiketa hauek, kontuzkuarekin eta karratuarekin, eta ematen dugu 8,76 4 kilogramo. Gogoratu Lurraren kasuan, masa zela 6,4 beraz hau izango da gutxi gora bera 11-12 aldiz handiagoa Lurrarekin alderatuz, vale? Eta ja lortu dugu A atala, B atala egiteko Keplerren 3. legea. Hau da Keplerren 3. legea. Lehen esan dudan bezala, lau aldagai agertzen dira. Bi satelite ezberdinen periodoak, T bat eta T2, eta bi satelite ezberdinen orbita erradioak, R1 eta R2. Kasu honetan gu ezagutzen dugu, R1 eta T1, hauek biak ezagutzen ditugu. Eta baita ere R2, hau ezagutzen dugu. Beraz, askatu behar dugun gauza bakarra da T2. Askatuko dugu T2, sartuko ditugu datuak, eta ja lortuko dugu. Esan bezala sartu ditugu datuak, T1 sartu dugu hemen, R2, R1, egiten dugu zatik eta gero kubora, hau karratura, biderkatzen ditugu eta lortzen dugu hau. Azkenik egiten dugu erro karratua honena eta ematen dugu 11,74 bideramar berbost segundu. Honekin nahikoa izango zen, baina nola emaitza orduetan ematen diguten, egin behar dugu hau, zate 3600, ordu batean 3600 segundu daudelako, eta zatik eta hori egiterakoan lortzen dugu 323,33 ordu. Hori izango da biraketa T, hau da, 323 ordutan, emango du buelta, izango zen T2, ez da, gure fantasitzaiguna, Oberonen biraketa periodoa, 323 ordu gutxi gara bera. Eta honekin nahikoa izango zen.